Mainstreama. Etimologiari erreparatuz, tendentzia nagusia. Musikari lotua erabiltzen dugu hitza maiz, baina besteak gor gaur bizuri entzun diogu euskal eta mainstream hitzak batera esatea oximorona dela. Hau da, euskal izateak asko baldintzatzen duela mainstream horren esan nahia. Hau badabilda, Durangoko azokaren bueltako podcasta. Atal honetan, euskal mainstreamaren gainean hausnartzeko 3 musikari ekarri ditugu. Josun Arakistain musikaria itziardik dator. Triki hartua egin du bidea. Trikitixa txapelketetan lehen dabizi, untza taldearekin gero eta orain bakarka Sune izenpean. Donostiarra da Sara Zozaia. Musikari bezala bere proiektua izateaz gain taldean ere aritzen da Euskal Herri osoan zehar. Martin Ziriza musikari iruindarra Borla eta Thatchers musika talde nafarretako kidea da. Azken hilabete hauetan 2 taldeen lan berriak aurkezten dabil. Eta nabas honetan gidari eta bidelagun, Ame Txaranguren. Sara, Josun eta Martin, ongi etorri, eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Mainstreama hitza handia da. Zertaz ari gara, mainstreama ari garenean? Nik uste duzuk esan duzuna ez gutxi gora bera, ez? Definizio horri buruz ari gara. Tendentziaz eta nik uste dute gutxi gora bera hegemonikoa den hortaz hitz egiten ari gara. Eta zuk esan duzunaren arira, Gorka Urbizuk esan zuen hori, egia izan daiteke, bai, osea, erreparatzen badiogu mundu osoari, noski Euskal Herrian ez dagoela horren baitan dagoen talderik. Baina, bueno, gero baitere gure mundu txikian edo nik uste dut, ager daitezkela horako figurak edo artistak, esango nuke. Nik uste dut igual esaten dezuna ez, gure igual mundu txikiago ekosistema txikiago bat izan daiteke, baina badude ekosistema ezberdinak, eta gurean igual ikutzen dira gehiago, bai undergrounda eta mainstreama edo dana oso hurbil egon daiteke, baina niretzat bai badago mainstreama, eta gainera kuriosoa da ez, hemen dagoena, eta gian ekosistema ezberdina denez, baita ere mainstream ezberdin bat edo izan dezakegu hemengoan. Nik uste guztia eskala kontua dela ez, eta segun nundikan begiratu, mainstreama izango dela edo ez dela izango, mundu mailan begiratzen badegu, izango da artista bat edo musika mota batek indar askoz gehiago edukiko du, eta hori Euskal Herri mailan jarrita guztiz aldatzen da. Orduan nik uste, esan dezuna, ekosistemak kontua dela baita. Argi dago beste, hitzak esan nahia baldin badu ere, beste maila batean ari garela Euskal Herrian ari garenean. Tendentzia nagusia dela esan dugu, baina bakigu tendentziak ere ez direla zerrezetik sortzen. Ez dakit noiz bait bueltat eman dio zuen horri, eta pentsatu zuen nork edo zerk erabakitzen duen zer den mainstream, zer ez, zergatik, ze arauri segitzen dion horrek? Nik uste dut jendeak erabakitzen duela azken instantzian zer den tendentzia eta zer ez, berari gustatzen zaiolako, eta berarekin batera beste jende askori, eta horregatik definitzen da tendentzia edo mainstream bezala, baina okero noski, zentzu hortan baitere, edonor denez mainstream bilakatu daitekeena igual, ez du importa zigilu edo disketxe batean zauden edo ez, Euskal Herria baitere esan duzun bezala komunitate txiki bat da, asko ukitzen dira mainstreama edo mainstreama ez dena, orduan oso lausoa da, eta edonor izan daiteke edo kontxiratu daiteke jendearen aurrean mainstream bezala. Noski baudela batzuk, mainstreamera erresago iritsi daitezkenak disketxe batekin edo ez, baino ez da definitzen mainstream bezala, askotan esaten dena kaleetan, eta hau mainstream da, ez dakit orain dagolako lastur edo ez dakit ze disketxetan, baina, hasi berria baldin bada, eta ez badu inork ezagutzen, ez du importa lasturen edo non dagoen, mainstreama den, eta zigilu baten ez den hortan baldin badago, hau da, zer da ospetsuagoa edo zer da mainstreamagoa, disketxe baten ez dagoen bat, baino ezaguna dena eta jendari gustatzen zaiona, edo hasi berri den bat eta disketxe batan dagona. Aspirazioa disketxe hortan baldin badago, suposatzen dutela mainstreamera iristea, baina gero, auskalo, ez baldin badagona edo, nik uste dut,
noski baietz, osea, irratietan eta entzuten bada, eta azkenan disketxeek hori egiten dute ez, jaialdietan, udaletxetan sartu, irratian entzunarazi, baina, bueno, gero nik uste dut, neurri batean bakoitza uzten duela bere tokian jendeak, esango nuke. Ez da egiten atzun dudan, Nik uste ez dala kolektiboki adosten dan zerbait. Osea, mainstreama ez dala adosten edo ez dala erabakitzen. Osea, pertsona bakoitzari gustatzen bazaio, ez? Azkenean zenbat eta jende gehi hori gustatu, pues horrek hori da mainstreama, ez? Jende gehiengoari gustatzen zaiona. Eta gero egia da, mainstreama elikatzen dutela, disketxiek, irratiek, da pixkat hori zirkulo bat, ez? Gustatzen ja elikatzen dela eta gero eta mainstreamago bihurtzen dela pixkat. Eta uste duzu, ze horri mandio buelta bat, eta mainstreama bilakatzen ari den zehose publikoak ikusi dezake como lo que debe consumir, esan nahi dut. Bihurtu daiteke baita behar batean, ze igual ondo ikusi dagoen zehose da, ez? Eta askotan ikusten dut jendea di joala gauz batzuk ikustera, agian ez daki oso ongi, edo ez du benetan kontsumitu, baina badaki dala ondo bezala dagoena. Eta pixkat masa hundi horrek jarraitzen du baita, bueno, tendentzia horri, ez? Bai, oza, igual pixka bat bada jatekoa bezala, ez? Ematen badizute aukeratzeko tortilla patata, kroketak eta zaki zer, pues, beti gango ez tortilla patata, kroketak eta ez zaki zer. Baina baldin bakazu asko ze erreixago jartzen baizkizuen mai aurrean beste plater batzuk, basiko gozea probatzen gehiago, igual hori gehiago gustatuko zaizu, bestea gehiago gustatuko zaizu, baina, klaro, hori esan detena nik uste hori zirkuloa dela. Bai, eta produktu hori, kroketa edo tortilla edo ez bazaio gustatzen jende horri, behin ja entzunda irratian, udaletxetan sartuta eta guzti, nik uste dut baita ere Euskal Herria daukan hori dela, mainstreama konsideratu daiteke, udaletxetan hitz larri zagertzea hor kartelean edo hemen egiten diren jaialditan, irratian, ez dakit olakoan. Behin hori eginda ez bada gustatzen, nik uste dut baitere diskatxeak igual, ez dakit, bertako errealitate ez du gehiago ezagutzen, baina segurazki kamustuko dute pixka produktua, jendeari zer gustatzen zaion eta zer ez, jakinik, eta horren arabera, produktu hori, osea, musika produktu bilakatzen delako askotan, aldatuz pixka bat modu batean edo bestean. Egokituz, ez, pixka? Bai. Jendeari gustatzen zaion arte eta listo. Ja, eske, bai esan dezu produktu eta igual mainstreama musika, ez? Berez, eta artean mainstreama esatea da pixkat ikusi daiteke superficial bezala, ze baiari gara produktu bat ez hitz egiten eta musika ezin da produktu bat bezala, ez? Katalogatu da zehose puroa, teorikoki, eta, bueno, artistentzat, ez? Baina gero egia da publiko horre kontsumitzeko produktuak sortu behar direla, eta igual prozesu hori baita da interesgarria eta igual zaila, ez? Gehien bat artistentzat nik uste dut, baina askotan bai, basan denzun bezala egokitzera eramaten gaitu, bai, igual inkonstienteki baita publikoak, eta baita disketxeak, manajerrak, etc. Ja, esaten duzun honen hildotik, Sara, eta ja produktu hitza erabili duzula, uste duzue mainstreamak edo mainstreaman ikusten dugun horrek, ja berez horko katzagatik baduela konotazio negatibo bat? Sentitzen duzue hola edo... Nik ustet badula gizartean konnotazio negatibo bat. Niretzat behintzat badakan, nik mainstreama entzute detenean, bai, oza, ez dut zerbait onakin erlazionatzen. Ez dakit. Niretzat ez, oza, baita, ados nago zurekin. Entzuten dudanean mainstream, da pixkat askotan ezakite, baina lagunei musika erakusten diezunean, ez? Erakusten diozu zehose, que está muy guapo, en plan, eta ez da mainstreama inoiz, ezakit, eta norbaitek erakusten baizu zehose altxor txiki bat da, ez? Deskubritza de repente igual talde bat, oiendo oso gutxikin. Osa baita, niretzat da zehose puruago bat zela, ez? Eta mainstreamean ja, igual guzturi galtzen da, eta gehiago produktu edo komertzialagoa da. Orduan,
zakit. Zain berezia igual, ez? Gustatzen zaigu pixkat berezitasun hori, uniko izate hori, bai, originaltasuna, mainstreama zean momentuan mundua, orokorrean jende askok deskubritu zaitu, badaki, orduan, zagin ikustet galtzen dula pixkaten xarma hori. Hor, bai, azaldu nahi ez, mainstreama, nik askotan igual amesten dut mainstream batekin, baina, karo, eski hau baita da meloia ez, baina ez dago musika hona eta txarra, baina bai, adibidez, publiko bat, zeinek egingo duen mainstream musika tipo bat, iruditzen zaite hemen Euskal Herrian mainstreama dela oso dagoela pixka bat infantilizatuta eta familiai oso bideratuta. Zuzoaz atabalera adibidez, eta ikusten dezu hor, familia osoa. Familia oso bat ikusten duzu, bueno, justo, ez esan irun, igual hor dago berez, publiko europeago bat edo, vale. Eta egoaldean diozu... Bai. Nik uste falta dela igual publiko bat, zeinek egiten duen mainstream edo handiago egiten duen musika estilo beste mutako bat, ez? Ez dakit esplikatzen izan. Bai, ez dakit nahi zuen honi zerbait gehitu, bestera... Bai, esan barra nuen bakarrik, ez dakit, nik uste dut Euskal Herrian eta nazioartean dela errealitatea, baina mainstreamera iritsi nahi baduzu edo, ospetsu izatera iritsi nahi baduzu modu masibo batean, neraben gana joar duzula, eta hemen ikusten da kontzertu askotan sarrerak igual familiaka erosten direla kasi, eta horrela betetzen dira, baitere betatzen diren areto gigantesko horiek. Orduan, hoi nik uste du baitere dela mainstreamaren beste baldintza bat, iritsi bartzarela adintarte oso zabal batera. Eta bestela, eske ezin da olako zenbakiak ikusi, ezin dira olako zenbakiak ikusi. Bai, osuna ez. Bai, ados nahola, adintarte zabal batea, eta nik uste mainstreama izateko baitare gaur egungo musika panorama honetan bete berdituzula arau batzuk ez, sare sozialetan oso aktiboa izan, daude hor puntu batzuk hor egon nahi baldin badezu bete behar dianak, nire ustez. Berreskuratuko dut pixka bat, aipatu dituzuen termino batzuk, ekarriko dut berriz, mainstreama dena ez da hain originala, edo irutzen zaigu ez dela hain originala, edo ez da inberezia, edo nola uste duzu dela hori? Mainstreama delako ez da, bihurtzen da ez original, edo, ez original, ez dakit horiek diren hitzak, esan nahi dut, arauziat batzuk dituelako iristen da mainstreamera, edo mainstreamean dagoelako garatzen ditu arau batzuk. Nik orain sartuko naiz pixka bat musika talde bateko kide gisa, niri pasatzen zait, ibilbe diren kantu guzietatik ezagunena dena, segurazki, mainstreamena dena, ez dakit hori esan daitekeen, dela gehien gorrotu dudan, edo gutxien gozatzen kantua, eta ezakize puntaraino den aurreti ja bazelago kantu bat, ez zitana gehiagia portatzen, hilko nauten nire taldeko. Edo den, entzuten dut hainbestetan, ikusi dut hainbeste jenderi, nik ja kendu dio dala balio guzia kantu horri. Ulertzen dira zue galdera, ez dakit, zer den lehenengo, ez dakit hori nola ikusten duzuen. Adibidez, aldapan goranekin pasazitzait, ez dut gorroto, baina ja pixkan dago oneraino. Eta buelta asko eman dizkiot gai honi, eta nola iritsi zan kantua puntu hortara, eta nola iritsi ginen gu kantu horrekin puntu hortara. Eta iruditzen zait baitare, ez bazan, sortu genunean abeste hori, ez bazan izango pixkat berezia, ez? Garai hortan ez bazun punto batetik berezitasun hori izango, ez ala iritsiko mainstream izatera. Orduan, ezakit, pixkat badakate kontrako hori. Berezitasun hori eukitzea gaitik iritsi zala mainstream izatera eta gero ja ez. Gero ja, ezakit. Nire ustez, diferentea da, kantu batzuk sortuak izan direnean intentzionalidade horrekin, ez? Zuk ez da oso zaila gaur egun jakitea
ze eskema musikal jarraituta egon zaitezken mainstreamean. Ez? Bai, Orduan, uste dut, diferente izan daitekela ere, hori, kantu bat egin izana, pentsatuz, nik hau egin dut eta hau sartuko dut, eta hau hemen, eta segundo hontan sartuko dut hau, eta gero erpikatuko bezak zer, hor egoteko, edo, de repente, kantu batekin, ez dakit, puntu egitako batzuk, edo arago egitako batzuk ukitu dituzu, konstiente edo inkonstienteki, eta de repente hor dago kantua, ez? Eta horrek ere, ez dakit aldarazten du, ja inkluso zure kantua ikusteko modu hori. Nik uste pasatzen dela, eta igual badaude talde, niretzat talde edo artista mainstreamak igual orokorki gehiago direnak, ez, daudenak kokatuta toki batean, eta gero pasatzen da adibidez nire kasuan naizela mainstream, kanta batea agian egin daiteke mainstreamago, ez, eta nire kasuan baita ere da gehien gorrotu duan kanta, ez dut ulertzen zergatik jendeak egin duen, zergatik hartu duen, abertzi hori hain ondo, eta pixka terrabia bezala ematen dit, eta ez dauka zentzurik, ezaka ingo zentzurik, baina bai, sentitzen naiz igual urrunago nire musikaren gandik. Bai, nik esan behar nuena zen, ea abesti bat egiten den espreski mainstreama izateko eta edo estilo bat, edo artista bat edo, eta esango nuke, zaila dela formula bat aurretik ez ere egin gabe mainstream bilakatzea, eta nik uste gaur egun mainstream diren estiloak edo ez dira inoiz jaio mainstreametik, hau da, jaiotzen dira beste musikaren espazio batetik, bai undergrounda, bai dena delakoa, beste espetro batetik, eta hortik ja norbaitek hartzen du disketxe batek edo artista inteligente batek edo ez dakit, eta nik uste dut behin jaiota hor, undergroundetik, ezin delako mainstreametik jaio, nik uste dut, disketxek eta ez dutelako hasieratik arriskatzen estilo batean, gero ez baute emaitzak hasieratik ikusiko. Orduan, beste espazio batetik ikusi behar dute, hori funtzionatzen duela ikusteko eta berera eramateko. Orduan, zaila da jakitea aurretik, baina aurretik, osea, estilo bat jaio baino lehen kasi, zer da izango den mainstreama. Bai, baina aldi berean, bada jende bat planteatzen duena modu horretan bere proiektu musikala. Nik nahi dut, ez dakititzak diren, edo ontaz bizi, edo hemen arrakasta dena delakoa izan da ere, eta horretarako egiten dudana da, pixkatik gertu, ze arau bete behar dudan, edo ze ezaugarri izan behar egiten dudan honek, errazago behintzat, heltzeko, igual ezitu eginen 7 minutuko kantuak. Hoi bai. Bai, eta zilegi iruditzen zaitela hori baita, azkenean artista bakoitzak bere mundua daka, eta helburu batzuk, helburu desberdinak ditu, ni adibidez bai naiz pertsona, seguramente, zuk esan duzun gehien gorrotezun kantua, eta zure gehien gorrotezun kantua, nahi gehien gustatzen zaizkiten adian. Seguramente, pertsona hori naiz. Baina gertatzen da ere, Así que ez dakit. Ja. Ez dakit, ni bai kokatzen naiz adibidez. Ja. Mainstreamaren entzule bezala. Ez dakit, jendea, belarri orokor hori dekan, ez dakit, seguru nago, Nik entzuten dut mainstreama, bai. Eta, amets, esan nahi nuena zen, artista bat noski bilakatu daitekela edo bere formula hasieratik izan daitekela mainstream bilakatzea eta guzti, baina artistaren edukia hartu behar duzu nonbaitetik. Eta nonbait hori bere hasierakoan ez da inoiz mainstreama imitatu ditzazkezu mainstream diren hoiek, baina hasierako hoiek atera dute haien edukia beste toki batetik, gero ez dakit family friendly espektro batetik moztu, kamustu edo, eta gero ja zerbait entzun daitekena bilakatu nerabe, aur eta gurasoentzat. Baina hasieratik mainstream den estilo hori beste toki batetik dator esango nuke. Ja. Trapa, urbanoa, bere garaian punka, gero pasatzen duzu ez dakize filtrotik eta ateratzen zaizu Avril Lavigne, te quiero decir. Ez? Baina beti hasierako estilo hori
bai hasten dela beste toki batetik, inorez duelako apostatuko orain arte ez den estilo Claro, baina batengatik. irutzen zait kasi edo zein estilo eraman daitekela mainstreamaren eskemetara. Ez da nola esan. Bai, hori bai. Zu igual are zeinen gehiago komentatzen, ez dakite, baina igual edukia sortzeko prozesu hori nondik egiten den, ez? Edo zertarako. Ja, bai. Hori orduan, bai, osea, orduan, bai, erabat. Artista batek hartu dezake zuzenean, bai, orain ez dakin nork egiten duena, berdina bilakatzeko. Baina, klaro, zenbat iraungo du horrik. Claro. Eske baita, ez, eta zertarako egiten duzu. Bai, nik uste tor sartzen dela pertsonalitatean kontua, eta zerbait egiten badezu imitazioz ez, mugatuta mainstream izateko arau horietara, nik uste hor pixkat galtzen dela norbere nortasuna, artista nortasuna, eta ez dakala oso ibilbide luzea horrek, osea, nik uste ez badezu oso ondo egiten hori, osea, ez bazea benetan oso ondo sartzen papelian, niko entzat ezingo nuke gezur hori hainbeste luzatu, ez? Osea, hainbeste urte zerbait egiten benetan sinisten ez dezuna, osea, produktu bategaitik, puede ser. Bueno, nire ustez badago jende bat, seguramente, osea, nik ezingo nuan, osea, hainbeste luzatu hori, osea, porque aizea, zagit, nik nire proiektua bizidet, eta nire musika bizidet, orduan, klaro, konstantemente, sorkuntzak dazkan etapa diferente horietan, egotea egiten zerbait, benetan sinisten ez dezuna? Claro, baina zure helburua baldin bada, Ja. arrakasta, osea ez dut zurea, hori egiten duenaren helburua baldin bada, arrakasta bat lortzea, eta hori, ez dakit Euskal Herriko udaletxe, bueno, udaletxeen kontratupean egindako kontzertu joan, eta irraten ez dakitzen bateetan entzutea zure kanta, nik uste dut ez dela oso zaila identifikatzea zaugarri batzuk ikusten direnak zenbait proiektutan, besteak beste niretzat adibidez letra hutsal batzuk. Edo ez dakit, alik eta jende gehienari gustatuko zaizkion letra batzuk niretzat. Eske ojo, igual, esan dezuna oraintxe, zergatik igual ez egun mainstreama gehiegi ez da erakargarria hitza eta hori ez. Claro, inbeste jenderentzat gustagarria izateko letretan adibidez, esan behar dezu oso gutxi. Osea, esan dezakezu oso gutxi. Ez? Osea, da pixkat dana eta ezerrez aldi berean. Jendea gehiago empatizatzeko zurearekin, diozu? Osea, bueno, empatizatu edo bat egiteko. Errazago, niretzat ezakiten gehiago, baina publikoak errazago. identifikatu behar du artistarekin. Entzuten duenean eta kontsumitzen duenean. Orduan nola inbeste jendek identifikatuko du bere burua zurekin. Pues, pixka bat limiteak edo desegiten dira, ez? Bai. Ezakit, niretzat adibidez, Josune, epatuzu seguramente gure, gutxit maite ditugun kantu horiek dira, gure entzerkizunak, niretzat, pena ematen didana da, jendearentzat gure taldea hori izatea. Ja, hori da pena ematen didana. Bai, horrek amorra ematen du, guztiz. Bai. Hori da kondena bat. Bai, guztiz. Guztiok gertatzen zaigu, badagoela besti bat kontzertu batean, bapatan jendeak gora egiten duela, eta gainotzekoetan dagoena, pues ez da daukarekin hitz egiten. Bai. Niri pasau zei hori, da bangorakin, zan kantu hori, bum, eta jazta. Eta gero horrek ekarri zuen guztia, horrengorako presioa eta hori dena, baino, ezakit. Osea, nik uste zaila da la pixkate. Osea, hori aparte ezin dezu kontrola. Osea, hasieran esan deuna, nik uste mainstreama ezin dezula zuk erabaki. Osea, aldezu horren bilajun. Baina, ja. Horren galdetuko dizuet, igual hau da galderarik zailena. Pixkat erantzun duzu, zeharka edo zuzenago, baina non ikusten duzu zuen burua, zuen proiektu musikala, edo musikalak, ze batzuk bat baino gehiago duzue, mainstreamarekiko. Nahi duzuen, edo gustatuko litzaizueken lekuan zaudete, ez nahiko zenukete hortik urrutiago egon, hortik hurbilago, aipatzen zuna Josune, gure esku dago ere horregotea edo ez, hau da,
artistaren edo kasu honetan musikariaren jarreraren araberakoa da, horrekiko hurbiltasuna, zer diozue? Karo, esan duguna, baiteren mugak oso zailak dira, Lausoak. lausoak dira. Nik esango nuke nire kasuan ez, nire proiektuak ez daudela horren barnean. Guztiok gustatzen zaigu baitere gure musika ezaguna bihurtzea, horrek asko gustatzen zaigulako baitere, guk egin dituguna bestiak, gainontzeko ekentzutea eta guzti. Baina esango nuke, eske, karo, udaletxetan, eske Euskal Herria, karo, da lehen esan duguna, oso zaila da Euskal Herrian zerbait zehaztea non dagon. Ja. Baina Nikola esango nuke ez dakit. Eta orain ja... Gero horre batituko dizut pixka bat. Bururatuko zaizkigu beste gauza batzuk esateko, baina... Hola, Azkar? Bueno, nik uste esan dudalaren, ez? Non ikusten dudan ere burua. Eta da pixkat hori tema, esan dezuna. Neri iruditzen zait, publiko bat behar dezula zure proiekturako, ez? Eta horrek askotan zakin nola esan, nahiago nuke mainstreametik hurbilago egon? Ez, baina nahiago nuke publiko gehiago izan. Orduan, Claro. nola egin dezakegu hori. Ja. Ez, askotan. Ja. Bai, zu Josune? Ez da, nik honen inguran pentsatu eta ezagit, trikitixa mainstreama izan daiteke? Zakit, igual Euskal Herrian bai. Ja, berriz goaz beste... Osa, hasierako Bai. ipurretara. Zagit, nik uste pixkat bai banagola koherente izan da, banagola mainstreaman, untza bezala, igual egon naizela, eta oain sune bezala, igual bani joala pixkat horruntz, baina ezakit, aldi berian dakat sentsazioan txain naizela niretzako gain berria dan gauza bat egiten, eta ezakat... referenteak bai baditut, eta naiz nik inoa lehena trikitixa eta elektronika pixkan nazten da bilena, baina ezakit ez dut sentitzen nahitan joanik horruntz lehen esan deuna. Egon naiteke hor? Puede ser, bai. Eta sartzen naiz kanon horien barruan? Pues puede ser. Familiei gustatu alzaien ere musika, seguramente, bai. Baina, ezakit. Nik bintzat ez dakat sentsazio hori, eta dakat, oantxe bain, lehengo disko ateratzen ni joala laister, badakat bildur hori, eta, bai, pixkate, zer pasako dan, inozentzia hori, ez lehengo diskoan inozentzia hori, ordan, bueno, pues... Jendeak erabakiko du zer den. Mainstream izatea ez dela zertan txarri izan behar. Ja, hori da, eski... Bai, klaro, eta esaten duzun... Hau, Martin, mugak oso lausoak direla Euskal Herrian, zeraten zenuen, ez zuena ez dela mainstreama, baina aldi berean, borlarekin orain ezain beste hasi zaretelako, baina Thatchersek Euskal Herriko edozein plaza, ez dakit bete, depende zein den plazaren tamaina, baina erdi bete. Baina, esan dut, erdi bete dezake. Naizta zuek mainstream gisa ez... Hor neurgailuak zailak direla. Nik uste musika estiloa ere hor sartzen dela pixkat. Ez dakit. Igual da, mainstream komertziala eta ez komertziala ez. Bai, nik esaten duena, mainstream izatea ez dauka ezer txarrik. Asuntua da nola iristen zaren hortara. Baude bide motzagoak, baude bide zailagoak, eta horrela, orduan, bueno, ez dakit mainstream eski iruditzen zait oso hitz handia nirik egiten duana deskribatzeko, baina, bueno, ez dakit, igual bai. Baina, bueno... Ez niretzat ere oso diferentea dela, edo nik pertsonalki oso diferente ikusten dudala proiektu bat depende nola heldu den. Osa, depende zen bidetik heldu den horretara. Osa, seguraski baldin badakit, eta uste dut hori somatzen dela, baldin badakit hasieratik asmoa hori izan dela, ez? Horregotea, eta formak eta edukiak egokitu direla molde batzuetara horretara iristeko,
bueno, esan nahi dut, niretzat ere bada importantea. Bai. Nola heldu den, mainstreama bere horretan, agian ez zerbait modu negatiboan ikusten dudana, baina bai erreparatzen dio dela igual horra iristeko bideari. Sara, ez dakitzuk ikusten duzun diferentziarik zure bakarkako proiektuaren eta taldeko proiektuaren artean? Bai, nik uste bidea ez, hor, bidea nahiko antzekoa iruditzen zait, eta bai garela pertsonak oso gaztetatik egon garenak musikaren munduan ez bakarrik igual jotzen baita antolatzen, bide pixka bat osoa ezagutu dugu ez, eta igual diferentzia taldean da nola esaten da madurar? Eldutu edo egin garen puntu baten edo elkartu garela ez, eta hortik erabaki degula oso azkar igual zer nahi dugun. Claro, vale. Da beste prozesu bat, ez? Da pixkat hasiko gera, baina ja guzti hau dakigu. Bai. Eta orduan hasiera hori, pues da oso solidoa, ez? Bai, beste leku batetik. Beste leku batetik, hori da. Hasierak nik uste ezberdina direla horren arabera. Eta bai ikusten dut, pues, bai ikusten dut, oso argi, zuk pentsatzen dezunean zer egin, eta zertarako, asko zerretxago dela horrea iristea. Ja, bidea zuzenagoa dela igual. Asko zuzenagoa, baina zentzu argi batekin. Eta hori bai positiboa ikusten dute. Baina nola iritsi, zure proiektua ze puntutaraino iritsi diozu? Ez, norabidea. Gero zenbat, ez dakigu. Ja. Baina nondik? Zertarako zemezu eman nahi dugun, bai. Eta hori ikusten dut badaukala kriston indarra. Eta askotan igual, Euskal Herrian orokorren bai ikusi dut asko ez undergroundean, pixkat berdin zait. Daukagu, eta ni baita izan dut hori, komplejo bat, pixka bat eskutatzeko, pixka punkitasun hori, baina ez dakit nola esan. Ikusi, talde batzoi importazitzaiela askon zer egiten zuten, baina gero izaera edo esateko formak ziren como que berdin zait. Eta uste dut importantzia hori ematen diozunean zentzu batekin eta balorea ematen zure lanari iritsi zaitezkela urrun hau. Igual salirme del tema, moztu hau nebez. Zaila, denon etorria. Mainstream azari garela, badakigu kontzeptu guziak sortzen direla beste batekiko kontrajarpenagatik edo. Zalantzan jarri dugu euskal mainstreama, baina, bakigu baudela kroketak, patata tortilla eta hori guzia. Eta aldi berean badaudela, ez dakit esan, rellenoa igual, guk. Eta gero zer. Eta ez dakit. Baina bada, mainstreama zalantzan jartzen dugu momentuan, undergrounda ere orduan jartzen dugu zalantzan. Ez dakit ikusten duzuen underground bat badela, ez dela, kontra jartzen zaiola mainstream delako horri. Nik uste dut ez zaiola, azpi-azpian, aipatugun hortan, ez dago undergrounda. Justo ez da, mainstreama esango nuke, esan duguna, ospetsua edo zerbait jende asko kentzuten duena izan daitekela, baina undergrounda ez da bere aurkako asuntua. Nik uste dut bai dela zure proiektua nondik bideratu nahi duzun erabaki bat. Undergrounda egon daiteke 10 pertsonen aurrean jotzen edo areto handi batean jotzen. Baina nik uste dut hauek bai direla balore batzuk. Hau dela jarrera kontua. Bai, eta ez da ere kontra jartzen zure musikaz bizi zaitezken nik uste dut undergroundaren baitan ere, zailagoa izan daiteke, baina nik uste dut posible dela ere, eta igual mainstream izatera baitere iritsi zaitezke, are gehiago Euskal Herrian mundu txikiago bat dela, eta ez dela hain zaila. Gero mundu mailan bai, eske azkenan proiektu batean lan asko daude oso zailak
kudeatzen gu bakarri baldin bagaude, taldekoak bakarrik, baino nik uste dut lortu daitekela. Euskal Herrian behintzat. Nik uste dut baita dela estena kontua, ez? Osea, ze estena dauden eta bai dijoaz agertzen eta desagertzen. Orduan, bai undergroundan nik uste dut estena asko desagertu egin direla, eta orain ari dira igual generazio berriak sortzen dituzte beste batzuk, eta plaza nahiko handiak betetzen dituzte, ez? Igual undergroundeko talde horiek nik uste Thatchers bai izango zela. Bintzat nire buruan eskeman hor kokatzen dut, ez? Eta uste dut generazio berriak ematen diola kriston indarra orain, eta lehenagian ezberdin, aldatzen dihoa dana, oso ezberdin. Bai, nik uste dut baita ere, mainstreama musika mota batekin relazionatzen dugun bezala undergrounda ere beste musika mota edo estilo batekin relazionatzen dugula, baina pixka pentsatzen jarrita, nire ustez, trikitixa bada pixkat undergrounda. Noain dela urte batzuk, mendi puntetan eta baserri giroan bakarrik entzuten zen, eta zegoen musika hori. Irian zen musika de paletos, zardun pixkat zegoen ze eszena eta ze girotan hori ze eskalatan begiratzen dezun, ez? Baserri giroan, lehen, trikitixa, mainstreama izango zen, seguramente. Eta orain ere, nik uste, trikitixak, bai Euskal Herri mundua, Euskal Herri mailan zabaldu dala eta mainstreamago dala, baina aldi berian mantentzen dula underground punto hori. Ez dala zer kanonen horietan sartzen. Bai, autotunea ere. Autotunea hasiera batean baitera undergroundaren rekurtso bat zen, seguraski. Mainstreamekoek kasi disimulatzen zutena. Hau da, bai erabiltzen genuen, baina gure ahotsa pixka bat perfekzionatzeko edo nota emateko. Baina esaten nuena lehen mainstreamak pixka bat zurratzen duena undergroundetik funtzionatu dezaketen gauzak. Adibidez autotunea olako adibide bat izan daiteke, hasiera batean mainstreamatik kanpo zegoela eta gaur egun nahiko barruan. Totalmente. Edo rapa ez adibidez, nola aldatu dan, eta reggaetoiarekin ere pasada ez. Igual ere gera hori estiloak nola iritsi daitezken mainstreamera, baina bai da kriston aldaketa, hori lehen parketan eta entzuten zen musika, gero jenteak hartzen duenean, eta nik dazkat lagun pila bat raperoak ziranak adibidez eta kriston frustrazioakin, en plan, egiten dut parkean eta gero kontzertuetan bi pertsona. Eta repente ateratzen dira hor artista batzuk dirana mundialmente mainstream, ez? Batek esan zidan duela gutxi punka ez dela underground edo olako zerbait ez delako parketan entzuten, eta... Bira. Iritako parketan entzuten. Ez dut esan nahi underground edo ez denik, da estilo bat sin más. Jakinen duzu, baina Jon Urzelaik idatzi du berriki, ez dakitiaz, edo duela bi urte den, Zufestak liburua, Euskal Herriko musika jaialden ingurukoa dena, makro jaialdietar egiten die leku bat, nik mainstream hitza entzutean, egia da, ez dakit, segituan lotzen dudala mainstreama eta makroa. Ez dakit zuek ere egiten duzuen lotura hori, ez? Irutzen zait mainstreamean dauden taldeak direla gero askotan, eta hemen ere, Euskal Herrira egokitutako makro hortaz ari gara, baina mainstreamean dauden taldeak dira gero makro horretan, makro formatu hortan ikusten direnak. Ez dakit kasualidadea den, lotura zuzena duen, hori erabakiak dauden, hori den bide naturala, ez dakit. Zirkuito eta zari naiz igual gehiago, ez dakit. Ez, baina egia da, mainstreamaren parte diren asko, makro jaialdeetan parte hartu izan dutela. Orain ez dakit, horietako asko egite dutelako bere bira bakarrik, eta betetzen dute Bernabeu bi aldiz,
eta fuera, osea, ez dute zertan joan behar jaialdi batera, osea, no les kompensa ere, osea, jende ez dago kontzertura agian, edo ez da berdina, eta nik uste dut ja mainstream diren hoietako asko, ja, nik uste dut egiten dutela bere bira areto ondietatik, eta listo. Baina, bueno, a lo que íbamos, liatu naizela. Baina, mainstream, seguraski bai, hoietako asko, bai joan direla makro jaialdi horietara, baina, esaten duena, badago aukera nik uste dut mainstream bilakatzeko Euskal Herrian. Ez dakit mundu mailan hola izan daitekeni, baina, bueno, makro jaialdi horietan parte ez hartuz, esango nuke. Izan daitekela mainstream eta ez parte hartu? Bai. Nik uste dut baietz. Eske, festivalen kontua da pixkat, esango nuke nahiko tristea, ze usteetari direla desarrollatzen edo eraldatzen modu batean oso lotuta orengo kontsumo erara ez, eta usteet publikoa ari direla baitare moldeatzen eta edukatzen forma batean ez zaidana batera gustatzen, usteet markak egiten dutela festival hori, eta da pixka txikipark, marken txikipark bat, ez? Eta ikustezu publikoa di joan da hor, musikatik oso kanpoan bezala ikusten dut publiko hori, eta pixka kontsumitzera ematen dioten guzti hori. Hori bizi izan dugu artista bezala debidez, eta agian, askoz hobeto zaintzen dituzte influencerrak, eta artistai ez digute ordaintzen igual kostuak, ez? Ez dakit nola esan. Musikatik arago, markatu Josune. Ez, sainitzen. Pixka da musikatik arago doan guziak, derrepente daukala musikak berak, baino garrantzia handiagoa, ez? Peligroso ez, musikaren zat. Ikusten dut ez dela ondo zaintzen ari. Eta, bueno. Eta talde batentzat ze onura dauka adibidez, eta mainstream kontusia daiteke gutxi gora bera BBK batean 3. hilaran agertzen den talde bat, nik uste dut, mainstream kontsiratu daiteke, ez daudelako ere azpian. Baina ze onura dauka proiektuarentzat hortan agertzea. Adibidez, ez dakiz hor dut egitan jarriko dizute zuen kontzertua, 45 minutu edo ez dakit, ez dakizen bat jende agertuko den ere, arreta minimo antolakuntzaren partetik. Orduan, pentsatzen duzu, ze onura dauzka horrek nire proiektuarentzat hortan parte hartzeak. Eske, ja ez dakit ze talde motarentzat den erakargarria olako makro jaialdiak. Azpi-azpian daudenentzat, noski ezetz, inori ez egulako gustatzen atxaldeko lauetan holtzara ateratzea, seguraski, sekulako beroarekin eta inoren aurrean, eta gero handientzat, eske ez dakit, nik uste du ja katxeak gora bota dutela ez dutelako gortan parte hartu nahi, esango nuke, eske egin badezakezu zu bakarrik zure gira hortan parte hartu gabe, nik uste dut, egingo luketela. Baina martxan daude berdin. Bai, baina nik uste dut hainberan daudela jaialdiak, bai. Ez dakit, ez dauzka zenbakiak, baina eske pentsatzen dut, nori interesan zaio hortan parte hartzea, no sé. Eske gauza da publiko orain ez joala kontzertu bat ikustera sala batera, oso batzuk bai ez, baina niretzat festivala dira aukera bat jenderentzat eskrol egiteko, eta esateko onaiz hau ikusten, onaiz bestea ikusten, orduan orain bertan da kubritzen du behar bat publikoarengan, orduan bihurtu da inbesteko monstroa alde guztitatik produktu bezala eta nik uste hori zagitori esan dezune, baina jendea dijoala gehiago festival batera por la experiencia, musika entzutera baino, egongo da, beste, gutxi esan da, beste 40.000 pertsonekin, justo nahiko ikusi kontzertu hori, egongo da atzean, barrak egongo dira kilometro batetara, baldintzak dira publiko aldetik, desastreak, eta artista bezala, ni sentitu izan naiz olako festivaletan oso erabilia.
ezakit negozio hona dan, talde batentzat olako festivaletan egotea, nik uste ez, baina, bueno, autuak sartzen dira, bai publiko bezala eta bai talde bezala, horiek elikatu edo ez. Zuk esan duzuna eskrol egitarena, eske kasi ez dizute hori egiteko aukera ematen solapatzen direlako kontzertuak, eta gero hori, bueno, baldintzak entzule bezala, bigarren kilometroan entzutea kontzertua, ikusi ez, eta kainak ez dakizen batera. Osea, merkea dela entzule bezala, ez dakizen bat kontzertu ikusteko aukera izatea euren truke, baina jartzen zara pentsatzen, eta ez, esango nuke ez. Osea... Eta ez da kasualitatean ere ustez, edo nire esperientziak behintzat, nire esperientziak hori erakutsi dit, eta da, haundienak diren lekuetan normalean tratua izaten dela okerrena, eta urrutikoena, eta... Ez que dago botere erlazioa dago, orduan, eta badakite beraiek, eta zuk ere badakizu. Eta inkluso zuk jakiteak egiten du zuk ez eskatzea, eskatu behar dituzun minimoak. Favore bezala sentitzen dezu. Favore bat egiten ari zaizkitela, bertan kartelean egotearren. Sentsazioa pixkat hori da. Landu beharko genuke igual, artistak eta pixkat hor nola iristen garen toki horietara, ez? Agian dauka zentzu gehiago iristea indar gehiago daukagunean. Baita gure zaintzagatik, Azken apunte bat, aipatu duzu beharraren azara ez olako festivala hundietan, bueno, egin batean, suposatzen da publiko batek duen behar bat aseatzen duela festivalak, baina, klaro, beharrak eraiki egiten dira ere, esan nahi dut, ez da publiko batek dauka eskari bat, eta guk hau eskaini behar dugu publikoa hau eskatzen ari delako, baizik eta zenbat ari gara elikatzen hau, eskaintza hau, jendeak behar gisa ikus dezan. Eretzat sare sozialak dira. Oso... Ere bai. Horren sare sozialak, kontsumo motak, kapitalismoa, eske danak. Egiten du behar hori... Da behar bat, reala, nondi datorren hausnartu dezakegu, baina bai ikusten dut behar bezala. Baina gero batzutan ere niretzat arriskutsua da, hori argudio ziantzitako aitzakia gisa erabili, eta esatea, zerski hau egin behar dugu, ze jendeak behar du, hau egiten ez baldin badugu, beste batzuk eginen dute. Zu polizia sartzen ez baldin bazara, beste bat sartuko da, baina hor zara sartzen. Ja, ez niretzat da, necesidad, eta gero, necesidad, esaten dut behar bezala, horrek ez zaitu obligatzen. Zure erantzuna horren aurrean, karo, aukeratu behar da. Ez? Ez dut ulertu hori? Esan nahi dut, behar hori existitzen da edo jendeak, bai nahi du kubrituta egotea, baina gero festivalak erabakitzen dute nola egin, eta nola jarraitu hori elikatzen edo ez. Claro, baina berriz da zirkulo... Dana pertsonak aukeratzen dute, egin edo ez egin. Orduan, ari garena ikusten da, zirkulo hori ari dela elikatzen denbora guztien. Daudela pertsona batzuk, ari direnak, elikatzen hori. Nik uste hor sartzen dela, horrez gain, sartzen dela musikari bezala hortik bizi ahal edo nahi izate hori. Bai, hor bakoitzaren autuak sartzen dira eta norberak ikusiko du. Esan behar nuena. Jaialdia badaudela baitere batzuk onak eta entzulea duintasunez errespetatzen dela. Hori da, benetik dagoela. Baina kontua da, jaialdi horiek ez dutela ez da ere gehiegi azteko aukera. Eta aile badakite eta hola mantenduko dute eta listo. Esango nuke, Kanela parti Malagako jaialdia, hau bai doa estilo zehatz batera zuzenduta, zehatzez, baina bai nahiko zehatz batera zuzenduta, eta badakite ez direla hasiko, gehiago hasiko balira, beste estilo bat, ekarri barko luketelako, katxeak handitu, sarrera gariztitu, bertako edaria eta guztiere, orduan, badaude batzuk hortaz konstiente direnak, eta horregatik bereziki ez direnak azten, eta interesgarriak dira horiek bai taldeentzat, zu nahi duzun jendea dagolako hor, eta askok ez dizute ezagutzen, eta aukera oso ona da. EHZ-etan nire naiz egon, baina holako zerbait izan daiteke ere, naiz egon jotzen. Ez da ikusten ere. Orduan, baina ongi omen dago, ere. Niego nintzen, eta... Gero badaude ez, osea...
Bai, osa, ez nire auto izan zen, sune bezala, EHZ izatea lehenko kontzertua. Bizkate, horrelako festivalei emateko garrantzia, eta benetan horrelako festivalak bultzatzen ditutelako. Naiz eta gero beste festival batzutan erori ez. Eskatuko izuet azken lantxo bat, eta da Durangoko zuzeneko atalean izan ditugun 3 gonbidatuen dako galdera bat edo bi ustea. Ez dakiz geratu den erantzun gabe, galderaren bat okurritzen zaizuen hola interesgarria aiei usteko. 3 aukeratuko dugu galdera bakarra, osea, egingo dugu guretzen. 2 edo 3 baldin maudere ez da deus pasatzen, gero moldatu behar baldin madugu zeroi, moldatuko dugu lasai. Zein izango litzateken haintzat jaialdi perfecto, ez dakit ni buruzari garela, pues jo que sé. Baina guztia, foroa, prezioa, estiloa, gutxi gora bera. Eredua ikusteko, igual jaialdiak ez direlako zertan berez ja txarrak izan behar, badaude eredu eta, badaude eredu ezberdinak. Bai, ados, zuek? No sé, buratu zait. Eskaz, mainstreamakin lotuta ez, festival bat bai hartzen degulako zerbait txarra, bezala ez, makorro festival bat, mainstreama bezala ez, jende asko biltzen dian leku bat, baina horiek ere aldiala ondo egin, eta ez duela zertan konotazio negatibo hori izan. Bale, galdetuko diogu Durangokoi jaialdi idealaz. Eskerrik asko, 3 eta topatuko gara beste batean. Bai, esker.
Osea, hola, binarrok batean, untza egon gera hor, eta sune bezala egongo naiz, baina bai sentitzen naiz apur bat erabilia, ze ordaintzen dutena da miseria bat, eta ez dakitze hor dut egitan egongo naizen, eta nik egon hartzen dut hor egotea, igual emango ditelako zerbait, edo igual ez dakit, baina Claro. Niretzat binarroken jotzea, izena du eta oso guai, baina, esan behar da, gastutarako ere ez dute ematen. Ez, gastutarako ere ez. Eta da, esan dezuna, nina etelako, publiko batengana iritsi, badakitena, igual, Euskal Herritik kanpoko publiko batengana iritsi nahi detelako, eta da, eta nire erabakia, jutea, albazeteraino, furgonetan, diru galtzera. Baina, claro, esan behar da, gero jendea du binarrok, eta ze ondo binarrok, baina, claro, lehengo iaran dauden artistei pagatuko diozak izen bat, eta hor bai sentitzen nahi super underground. Eta, barkat, Sarak esan, eta artista bezala nik uste baita joari gara bakoitzak bere bidea egiten ez, eta badaude festival batzuk kokatzen zaituenak zu nahi dezun estena hortan, eta interesgarri izan daitekena. Orduan sakrifizio bat egin behar dezu. Claro. Sartuko zara zirkulo baten edo bestean, azkenean hortik bizi nahi baldin bada, zakit nire kasuan behintzat, igual, nire helburu ez bazan izango musikatik bizitza, seguramente igualen nintzen jongo binarrokera. Orduan, zakit.